urriaren 18, 18ko goiza, eta oso temperatura epela. Ontsu arte, nahiko egoize sakartxua ibili da, eta oin gelditu inda apur bat, eta, bintzat, hobeto. Baina, ez da hau, oso ziku dau. Ia, gaurre, zeuzer emoten deu dauela, oso gitxi, baina, ia aurrengo gunetan, ez badau horirik, eten beharko da. Zengotu da. Baina, gaur zeuzer badau. Hemen bat, hemen beste txikitsu bat. Eta, horino ondarrak bentsat. Eta hau hirugarrena. Eta hartu ingo doguz, txikizek izan arren, ze atzo itzitako txiki bat, ontxe bertan ikusi dut, eta ez da bapaz. Egoize honegaz ez diezazten. Ez da umizidu ez da hartzerik da. Baina honek bintzet, bai. Hona hemen beste txikitsu bat. Gaur honek ez egongo izan dizek, ezetasuna oso eskasa dalako. Hemen beste bat, harien handitxo ba. Baina txikitsuak izan arren, zabali dauz, ez diezak izango hasiko, nire esperientzia bat ibentzat. Ia itzite dauzenien eta beste kontu bat izaten da. Naiz da askotan ez hasi, baina batzutan bai. Eta hau edertxoa, zorionez. Azkenien egunez da entzartu joango. Bai, guztien dago ez dala erulizan, baina hau be edertxoa.